Egunon, zer mozu egin duzuelo? Primeran! Ongi? Ez ondo? Kar. Nik ez dut apenas lorik egin. Zergatik, Laiene? Ondo zaude orain? Bai, pixkat urduri, gaur nire txanda da. Lasai, ziur gauza interesgarri pila kontatuko izkiguzula eta. Laiene! Ixo, gehiago lotxatuko naiz bestela. Dakizuen bezala, ni gentila naiz, eta hemen bizi naiz, Kataxulon. Denek ezagutzen duzuen nire etxea, baina ez dakit jakingo duzuen Kobazulo honetan zer gertatzen den. Bai, eskolara etortzen garela, haze galdera Laiene. Martintxo, ziur ez dakizula Kobazulo honetan gauza oso berezia gertatzen direla. Kobazulo hau ez da beste batzu bezalakoa. Horregatik dago hemen eskola, Kobazulo magikoa delako. Eta magikoa da gentilen etxea delako. Gentilek gaitasun handia dugu magia egiteko, eta sorginen antzera, guk ere naturan topatzen ditugu belarrak eta loreak erabiltzen ditugu behar duguna lortzeko. Edozein gauza urrezko bihur dezakegu. Eta lamiei eta beste izakei ematen dizkiogu. Eta beste izakiek beraiek eginiko gauzak ematen dizkigute trukean. Mila esker Laiene, baina nik ez daukat ezer zuri emateko. Baduzu zerbait oso berezia, Jordana. Muxu eta besarkada bat eman, lagun bate egiteko oparirik onena duzu hori. Bai, egia da. Mua! Ikusten, gure magiarekin mundua politagoa egiten dugu. Gentilek magiaren bidez maitasuna ematen diogu munduari. Nora, etorri ona, musutxo bat emango dizut. Aker, zu beti berdin! Aker, utzi dazu bukatzen. Kataxulo da nire etxea, eta eskola hemen dago Kataxuloko Kobazuloa gentilen magiak babesten duelako, eta hemen ezin delako ezer txarri gertatu. Hemen, inork ez ezerk ezin dugu minik eman, natura guztia babesten duen magiaz beterik dago. Eta horregatik bizi naiz ni ere hemen. Beste toki batzuetan arriskuan nago, baina hemen, natura eta amalurra maite dutenak bakarri sar daitezke. Amalurrekin primeran pasatzen dugu hemen, oso zintzoa da. Eta abesti polit-polit batekin esnatzen gaitu guztiok. Joan da, klikla, klikla, klaki, orain eguzkitan, ametsak eraiki, argiak goxoki, esnatu zaituzu, maite dituzun denak, alboan gaituzu, jaso mila kalaztan, eta mila musu, egun zoragarri bat, aurretik handuzu. Klikla, klikla, klaki, klikla, klikla, jeiki, begiak zabaldu. Klikla, klikla, klaki, ilargia joan da. Klikla, klikla, klaki, orain eguzkitan, ametsak eraiki, agur esan, dizu ilargiak. Kaixo esan dizu eguzki argiak, luzaitzazu besoak, kendu aznagiak, irriparegin eta zabaldu begiak. Klikla, klikla, klaki, klikla, klikla, jeiki, begiak zabaldu. Klikla, klikla, klaki, ilargia joan da. Baina badakizu zer den Kataxuloren gauzarik bereziena? Gure magiak sortzen dituen urrezko gauzak ez direla betirako urrezkoak. Natura maite eta zaintzen dutenentzat betirako izango dira,
baina asmotxarra dutenentzat kobazualari bizkarra ematen dieten unean ikatz bihurtuko dira. Pertsona askori gertatzen zaie. Ona laguntza eske etortzen dira. Asmo ona dutela esanez, eta guk lagundu eta aurrezko opariak egiten dizkiegu. Baina berehala dakigu zeinek ez duten merezi. Kobazulotik atera bezain laster, asko ikatz bihurtu eta desegiten dira. Eta horrela, gentilek natura eta izakionak babesten ditugu. Gainera, baditugu oso lagunon batzuk horretan asko laguntzen digutenak. Intxixuak dira, eta oso maiz izaten ditugu hemen bisitari. Mendian topatzen dituzten arrizko eguntzak egiten dituzte, trikuarriak eta halakoak. Eta bertan lurperatzen dituzte izaki garrantzitsuak eta beraien altxorrak. Bihotz oso honekoak direnez, opari asko egiten dizkiegu, eta beraiek egiten dituzten ibilaldietan bilduriko belarrak ekartzen dizkigute. Oso ondo azaldu duzu dena Laiene, baina bazkaltzeko ordua da. Bihar ikusiko dugu elkar. Eta nire txanda da. Agur! Gero arte! On egin!